gure etxaiek inongo lotxarik gabe aldarrikatzen dute konkista eskubidea. Guk gogoz ukatzen dugu. Lurraldea konkistatuko dute, baina herria inoiz ere ez. 1937ko ekaina. Jose Antonio Agirre, Eusko Jaurlaritzako lehendakaria. Elkarrizketaren zubiak sendotu itzazu. Ulertu eta maitatu zure semealaben hizkerak eta nondik norakoak. Euriak gozotu ditzala uztak eta izeleunak isku zabala bailitzan, landak lastando. Salvador Espriu. Mila bederatzieun da hogeita emeretziko otxailaren bostean goizean goiz abiatu zen Arbesterantz Kataluniako presidentea Kompas jauna basobideetan zehar. Arekin nindoan ni. Bere herriaren azken orduetan ondoan izango ninduela agindu nion eta bete egin nuen nire hitza. Kompas Agirre. Azken Arbesterantz. Egun sentia Katalunia. Lur honek inoiz ikusi duen gudaldiriko doltsuena piztu da. Armada frankistak erabateko erasoa jo du, jakitun daudeta, Ebron garaipena lortuzkero Bartzelonarako bidea libre daukatela. Kataluniako erresistentziak adore handia du, baina adoreaz besterik gabe ezer gutxi egin daiteke Frankoren indar militarraren aurrean. Gudaldia galduta dago, eta Kataluniako defentsak ondatuta daude. Egundoko zartada hartu du Errepublikako armadak, gerra osoan zehar jasanduenik gogorrena agian. I tinc un record també molt viu, de quelcom que potser és només una percepció. Eta ez dakit irudimenak sortua ala benetakoa, baina ondo gogoan daukat, etxetik bertatik, durunda hotx sakona entzuten nuela. Ehundaka kainoiren danbatekoek lurra ere ikaraka jarriko balute bezala. Ebroko borrokaldiaren oihartzuna zen. Ez dakit egia ala gezurra den, baina nire sasoiko gaztetxoei hori begitan duzitzaigun behintzat. Franco entzun gor egintzien Gabonetako suetena eskatzen ziotenei, eta alegin betean abiatu zen Katalunia konkistatzera. Eta 1939ko otsailaren 10ean lortu zuen. Itxaropen guztia Pirineo ez beste aldean jarri zutenak bideak betean zihoazen mugarantz. Hortxe hasi zen katalanen erbeste aldia. Euskaldunena askoz lehenago hasi zen. Euskaldun asko Kataluniara joanak ziren, eta gero handik ere alde egin behar. Matxinada piztu zenetik, frankistek Gipuzkoan bildu zituzten alegin guztiak, Irun mendean hartu eta mugarako bidea mozteko asmoz. Irunen aurkako erasoa lurretik 1936ko abuztuaren 26an hasi zen.
Silvestera zihoazenen exodoa ere bai, Hendaiarantz. Milaka lagunek aldegin zuten Gipuzkoatik izu ikaraz. Hainbat egunez artilleriak gogor eraso ondoren, irailaren bostean erori zen Irun frankisten esku. Euskal agintari militarrek ez zuten nahi Donostia sutan kiskaltzerik, eta erresistentziarik gabeko evakuazioa egitea erabaki zuten. Hiriburua nahita nahi ez eroriko zen. Eta Bilborantz abiatu ziren 30.000 lagun, babes bila. Autonomia politikoa eta Eusko Jaurlaritzaren sorrera, Jose Antonio Agirreren lehendakaritzapean, erabaki horrak izan ziren Eusko Alderdi Jeltzalea errepublikaren alde jartzeko. Autonomia aldi horretan, erretaguardian bizitza normaldu zihoan, eta aldi berean Eusko Jaurlaritzari zegokion protagonismoa, politikoa zein militarra. Euskal Gobernuak bere lehen adierazpenetan ordena publikoa eta erlijio eskubidea zaintzeko hitza eman zuen. Nazioartean harridura sortu zen, koalizioko gobernuan gehienak katoliko praktikanteak zirela, Euskal Herrian elizarako eskubidea errespetatu egiten zelata. Katalunian ez zegoen horrelako egoerarik. 36ko uztailetik 37ko maiatzera bitartean, estatuaren egitura guztia ahulduz joan zen, iraultzaren beroak janda. CNT eta FAIren esku geratu zen aginpidea, eta ideia libertarioak esartzeko erabili zuten. Anarkismoa Katalunian zehar zabaldu zen. Generalitatean ere nagusi ziren anarko-sindikalistak. Lluís Companysek itxurazko agintea besterik ez zeukan. Herriaren matxinada horrek kezka larriak sortzen zizkion errepublikako presidenteari, Manuel Azañari. Azaña intelektual giroko errepublikarra zen. Eta herriaren aldeko egitasmoak garatu guran ibiliarren, sakon-sakonean masen beldur zen. Inoiz ez zuen benetan ulertu, Kataluniaren guraria eta herriaren erantzun libertarioa gizarte zuzenagoa egiteko. Eta gainera, Kataluniako eta Euskal Herriko arazoak, gerra irabazteko oztoporik handienetako txat zituen. Horrek azalduko luke behar bada, horren nortasun handiko politika gizona izanik ere, berez, beldurtia zenezkero, naiz eta ezkertiarra eta errepublikar zintzoa izan, irautzailea etzenezkero, nola hartu zuen mendean egoera larriak eta bertan irentzi. Bapateko irautza horren ondoriorik larrienak, erlijioaren kontrako jazarpena eta zapalketa zibila izan ziren. Eta erretaguardian etxairik ez benetakorik ez balizkorik etzela utzi behar eta paseoak eguneroko kontua ziren. Biktimak, enpresariak, apaizak eta burgesak, bosgarren zutabekoak omen zireneko salaketapean. Ba, urte bunaleko revoluzio batek, tankeik eta kampan, ordeil pun edo, ordeil fai edo, egize, ineun, Jesus, ezalek, ba, impernuek aportut, nanak gara, gora izoderela, kali gitarra hemen, bueno, eta klaro, lezeizetan, lekuetan be, euren eskopetak da, izuzkoen sekule zerreina, ba, euren irudizepe, ba, ikari emoteun, Baina, esuzko guri, errespeta falteu, inoz be, hori alantzea. Manuel Carrasco i Formiguera,
Unió Demokratikako lider katalanista arriskuan zegoen beste asko bezala. Katolikoa izanik eta apaiz eta eskuindar askoren biziak salbatzeko alegin handiak egina zen ezkero, anarkistek ageri-agerian mehatxatu zuten. Kumpantxek ezin izan zuen ondo babestu eta Generalitatearen ordezkari bidali zuen Eusko Jaurlaritzaren aurrera. Carrasco oso kezkaturik zegoen erlijiosoen jazarpen eta hilketak zirelata. Eta bestalde, Bartzelonan erretako elizengatik. Euskal nazionalistak ostera mirestu egiten zituen, hain egoera latzean elizak babesten zituztelako. Beraz, Bartzelonako anarkistek Carrascori hiltzeko mehatxu egin ziotenean, Companysek eta Tarradellasek babesik eman ezin da, handik aldendu egin zuten. Une horretan faikoak ziren nagusi Bartzelonan. Tarradellasek Frantziara joan zedila nahi zuen eta handik finantzasailerako lanean jarraitu zezala, Paristik edo Perpin handik, baina Carrasco ketzuen itxurakeriarik egin nahi, eta Generalitaterako edo Errepublikarako lan egiten zuen aitzakiapean polito bizi Frantzian, beste askoren antzera, eta horregatik, Euskadira etortzeko gogoa agertu zuen. Baionatik abiatu zen Bilborako asmoz, Galdames lurrinuntzian, baina Kanarias gerrauntziak bere menpean harrapatu zuen Matxitxakoko borrokaldian. Carrasco Burgosera eraman zuten atxilo eta han frankistek heriotz zigorra ezarri zioten. Irujo kalegin biziak egin zituen justizia ministeritzatik trukaketa lortzeko. Enbaxadetatik eta Vatikanotik bertatik ere barkatzeko eskariak zetozen, alferrik. Manuel Carrasco y Formiguera fusilatu egin zuten Burgosen 28ko aprilaren 9ko egun sentian. Armada matxinatuak ezin izan zuen Guadalajaratik aurrera egin Madrilerantz. Beraz, 27ko aprilean, erabateko ekintza hasi zuen Euskal Herrialdean Bilbo lehenbailen menperatzeko. Franco, Molaren esku jarri zituen artilleria eta aire indar guztiak, eta infanteriari gehiena. Gerran ordurarte ikusi etzen bezalako aire indarra erabiltzean zegoen ekintzaaren arrakasta. 27ko aprilaren azken egunak negargarriak izan ziren Euskal Herriarentzat. 24tik 30era bitartean Elorrio, Markina, Lekeitio, Durango, Bermeo eta Gernika galdu ziren. Bueno, las causas Bilbo eta Bizkaia, 27ko ekainerako Frankoren ejertzituaren menpe erorita zegoen. Eta galbide horren arrazoi nagusiak, politikoak baino gehiago militarrak izan ziren. Eta izan ere, aipagarria da, erabaki horra izan zelako, Frankoren ejertzituaren nagusitasuna, batez ere, aire indarretan eta artillerian, Eusko Gudalostearekin alderatuta. Batetik 10ko aldea gerra hegazkinetan, eta batetik 6ko aldea artillerian. Ez da egia Errepublikak Euskadi Autonomoa gerra hegazkinik gabe bertan bera utzi zueneko ustea. Hegazkinak bidali bai bidali ziren, baina gehienak bidean geratu ziren, Euskadira heltzeko Frantziatik etorri behar baitzuten, eta Frantziak interbentziorik eza sinatuta zeukan ezkero ezin zuen hori baimendu. Aire erasoak gero eta sarriago. Jendearen artean etxipena eta beldurra piztu zihoazen. Eusko Jaurlaritzak evakuazioa hasteko erabakia hartu zuen. Egoera jasanezina zen. Bizkaia errefuxiatuz gainezka zegoen eta gozea zabaltzen hasita zegoen. Bilbok itxita zeukan itsasurako bidea eta ekintza militarrak gero eta hurbilago zeuden. Irtenbide bakar bat zegoen, herritarren evakuazioa, inoiz egindako handiena.
porrota ezinbestekoa zen. Eta zenbait batailoiren kontraerasoren bat gorabera, matxinatuak Bilbon sartu ziren 2017ko ekainaren 19an. Eta horrelaxe galdu dugu Bilbo. Gudariak adorez borrokatu dira. Erbestea dator. Ez dut pentsatu nahi lagun ditugun herrialdeek entzungor egingo digutenik. Ez dut pentsatu nahi munduak sentiberatasuna galdu duenik. Munduak ez zuen sentiberatasuna galdu. Kataluniak, herri lagunak ez zuen entzungor egin. Agirre lehendakariak bere begiz ikusi zuen Kataluniara egindako ikustaldian, Bilbo galdu eta handik egun gutxira. Egia esan, Eskerra Republikanak eta Eusko Alderdi Jeltzaleak beti izan dituzte harreman estuak. Batez ere, 1924tik aurrera. Eta beraz, Konpainz presidentearen eta Agirre lehendakariaren artean ere bai. Esan beharra dago, orduko generalitatearen osaketan, nahaste handia egon arren, denerik baitzegoen, anarkistak, komunistak, eta bar. Halere, agintari makila, nola bait esatearen, Konpainz presidenteak eta Eskerra Republikanak zeramatela. 2016an Irun erorita gero egindako lan guztia ikusi zuen lehendakariak. Porrotaren ondoren hainbat gipuzkoarrek jo zuen Katalunia aldera. Bartzelonan zegoen ordurako Manuel Irujo, Errepublikako ministroa EAJ-aren ordezkari. Kataluniako hiriburuan zegoen Azaña presidentea eta beste batzuekin. Gerra giroa humanizatzea zenaren ardurarik handiena, eta lehentasunen artean Kataluniako 16.000 errefuxiatu euskaldunei laguntzea. Orduantxe agertu zen laguntza hori gauzatuko zuen gizona. Ricard Altabai Planuk, Eskerra Republikanako zinegotzia Bartzelonako 4. barrutian. Irujorekin elkartuta, Kataluniako hiriburuan euskal ordezkaritza zabaltzea erabaki zuten. Gizon sutsua zen Irujo. Bene-benetako buruzagia. Gizon ausarta eta kementsua. Uste sendoko gizona. Eta bai ba, nien nintzen izatez Eusko Alderdi Jeltzaleko kidea. Ez da burubidez ere eskerrekoa nintzen eta. Baina horrek ez du zer ikusirik. Niretzat euskaldunak ziren. Eta ni euskaldunei laguntzeko nengoen orduan. Eta lako batean, Irujok esan zidan, lagundu egin behar didazu. Euskal ordezkaritza bat jartzen lagundu behar didazu. Eta horrela, Valentzia kalean jarri genuen ordezkaritza, pisu printzipal txiki batean. Baina handik lasterrera, Ugazabak berak Irujori deitu eta esan zion, ara jauna, Paseo de Graziako etxea arriskuan daukagu. Salbai guzu, jendaila horrek ondatu baino lehen. Eta berak, bai ba, pozik gainera, Irujok onartu egin zuen, eta ara joan ginen. Hogeita amaseiko azaroaren 5an eratu zen Euskal Ordezkaritza Nagusia Katalunian. Lehen helburua Eusko Jaurlaritzari ordezkaritza egokia eskaintzea zen, Katalunian bizi ziren euskal errefuxiatuei laguntzea eta bi herrien arteko lotura egitea. Irujok Ricard Altabai izendatu zuen Euskal Ordezkaritzako idazkari. Altabak, Euskal Errefuxiatu guztiak eskualde batean sartu nahi eta Ribas de Freserreko bainuetxea egokitu zuen. Berehala ikusi zuten txikia zela bainuetxe hori eta generalitatearen aginduz, erbesteratuek hainbat herritan sakabanatu behar izan zuten. Ribas de Freserren, bainuetxea jarri zuten gure esku.
Ara jotzen zuten denek, gaixoek, zaurituek, euskaldunak denak. Eta laster batean bete ziren zokondo guztiak, gelak egon gelak, pasilloan ere oheak jarri ziren. Emakumeak ere agertu ziren ume eta guzti, eta txuntxurri baino bete zen. 1200 lagun ere batuko zirenan. Gauza gero eta zailago jartzen hasita zeuden errefuxiatuentzat. 2017ko abuztuan jende gehiago joan zen Euskal Herrialdetik, emakumeak eta umeak gehienak. Eta lehen bezala, aurrez prestaturiko etxeetan hartu zituzten, baina egunean-eguneango bizimoduan nabaritzen hasita zegoen eza eta gabezia. 2017ko uda azken alderako, ia etzegoen ez esnerik, ez aragirik, ez arrainik. Yo diría que ya una evolución... Gero eta egoera traketxagoa zela esango nukenik. Euskaldunak, Kataluniara heldu zirenean, iparraldetik iesi, hemengo egoera egunetik egunera tristeagoa zen. Haurtzaroko oroitzapen asko daukat eta liburu batean azaldu ditut. Bombardaketak, Frankoren abiazioaren bombardaketak, gogoan ditut hilada ikaragarri haiek. Anegoten nintzen ni amari txanda noiz helduko zain. Manuel Irujok errefuxiatuei ikustaldia eginda arazoa ikaragarria zela zioen. Ez zegoen bitartekorik aurre egiteko. Txarto janda eta txarrago jantzita zeuden, baina Irujok erlijio laguntza ere beharrezkoa ikusten zuen. Hauxe ikusi zuen Jose Antonio Agirrek Kataluniara egindako bizitan. Kataluniako errealitatearekin bat egite hori oinarrizkoa izan zen gertakarien etorrien. Agirrek zera ikusi zuen, katalanek euskaldunenganako zuten abegi ona eta elkartasuna. Herri guztietan egin zizkioten adiskidetasun erakutsiak eta prentsak Euskal Herri heroikoaren lehendakari agertu zuen Agirre. Bilbo galdu aurretik ospatu zen Euskal Herriaren aldeko astea. Helburua, Euskal Herriarekiko elkartasuna eta euskaldunen aldeko giroa sortzea. Diru biltze, jaialdi eta mitinekin Katalunia Euskal Herriaren alde jaiki zen. Elkarrekin egindako egunotan gainera, elkartasun politikoa eta adiskidetasun pertsonala sortu zen Luis Companysen eta Jose Antonio Agirreren artean. Beti ere, harreman estuak izan zituzten, egoera oso larriak jasan behar izan arren. Gogoratu, urriaren seikoa eta bar. Baina gerran zehar, gero eta lotuago zeuden, eta gerra amaitu zenerako, ia anaitasun giroa sortu zen euren artean. Muga elkarrekin pasatu zuten, gogoratu nola goraipatzen duen Agirrek Companys bere memorietan. Bai, ez dago esan beharrik gerra amaitu zenean harreman beroak zituztela. Euskal ordezkaritzak Kataluniara egindako ikustaldiarekin Euskal errefuxiatuen adorea ere suspertu egintzen. Manuel Irujok aurrez azaldutako guztia bere begiz ikusi ahal izan zuen lehendakariak Euskal errefuxiatuen hainbat ostatutan. Hango gabeziaren eta ezaren aurrean, elikagaien banaketa Eusko Jaurlaritzaren esku usteko eskatu zuen lehendakariak. Euskaldunek, elikagaien kontzertu ekonomikoa lortu zuten. Euskal Herria gerran zegoela, sistema kooperatibista ezarri zuten Bilbon, eta ondorio bikainak izan zituen. Katalunian eredu bera jarraitzeko asmoa zeukaten. Herri kooperatiba eratu zuten horretarako, dirua irabaztea barik elkartasuna helburu hartuta.
Pues la verdad es que a raíz del... Ba, jakinekoa denez, iparraldean gerra galdu zenean, Euskadiko gobernuak Katalunian hartu zuen babesa. Eta ara nola diren gauzak, une berean, hiru gobernu zeuden Katalunian. Gobernu zentrala, Kataluniako gobernu autonomoa eta Euskadiko gobernua. Ez dago esan beharrik, jurisdikzio nahasmen horretan, euren arteko harremanak gogortu eta eten ez zitezen, bakoitzak bere alegintxoa egin behar zuela bat eginda jarraitzeko, batasuna inoiz baino beharrezkoagoa zen unean. Joan etorri handiko egunak ziren, harreman handiko egunak gobernuen artean, naiz ta ideologi mailan oso desberdinak izan. Erlijio arazoetan bazituzten tirabirak dena den. Errepublikako parlamentariak, behin, Montserrateko santutegira etorri ziren bisita ofizialean. Etzen elizkizunik egin noski, baina taldea, ona, ama Virginiaren irudia aurrera hurbildu zenean, benetako tzatzeokaten irudia, nahiz eta benetakoa izanez, ordezko bat jarrita baitzegoen, ba, euskal parlamentariak katolikoak ziren ezkero belauniko jarri eta otoitz egiten hasi ziren berezkotasunik handienaz. Eta orduan besteak, Espainiar Errepublikanoak, barre purustadaka hasi ziren. Gerra aurrera zihoan, naiz ta frontea Bartzelonatik urrun egon oraindik. Eusko Jaurlaritzak 2017ko urriaren 18an, ordezkaritzaren etxea egoitza ofizialtzat hartu zuen Paseo de Gracian. Erabaki hau etzen Azaña presidentearen gustukoa izan, eta irri egin zion Agirreri. Euskal lurraldea galdua zela eta Eusko Jaurlaritza deusestatzea ere hartu zuen gogoan. Generalitateak ezezko borobila eman zion Azañaren asmo horri. Euskal Herriari eta Kataluniari dagokionez, bai Azañak bai Negrinek utxune handiak izan zituzten. Azañaren memoriak irakurtzea baino ez dago haren ikuspegia zein zein jakiteko. Eta Katalunia edota Euskal Herria gerra zelata, morrontzatik askatu eta euren buruaren jabe egin zitezkela entzuten zuenean, gogor erantzuten zuen esanez, 50 urtez egindako politika ona zela, edo Bartzelona bombardatu egin behar zela. Negrinen esaldia ere esanguratsua da. Espainia zatitua edo Espainia frankista aukeratu behar izan balu, Espainia frankista aukeratuko omen zuen. Calvo Soteloren esaldi ospetsuaren antzantzekoa. Espainia zatitua baino nahiago dut Espainia gorria. Eta biek adierazten dute gauza bera. Hori gure ondorengue konponduko dute. Oso argi eduki behar da Espainiar nazionalismo gogorraren ikuspegi hori. Eta ez dago esan beharrik, iturri horretatik edan zutela Azañak eta Negrinek. Biak izan ziren espainiar nazionalista handiak. Errefuxiatuen egoera moralak kezkatzen zuen Irujo. Katolikoak ziren gehienak eta gogoz erakusten zuten euren sinestea. Egoerarik latzenetan ere bai, Bizkaiko frontean ikusi zen bezala. Euskal komunitateak hala ere, meza entzuteko lekurik ere ez zeukan Bartzelonan. Orduan berak otoitz egiteko eskubidea, erlijioa izateko eskubidea ukaezina zela uste zuen ezkero, euskal otoitz leku bat irekitzea erabaki zuen eta entzute handikoa izan zen Bartzelonan. Igandero joaten zen bera ere mezatara denen buruan jarrita. Meza emateko behar ziren aldare oialak eta emakumeek prestatzen zituzten. Kaperatxoa gudari batzuek jagoten zuten Irujo eta barruan sartzen zirenean. Jauregi ere egoten zen eta beste asko.
eta Eusko Jaurlaritza Kataluniara joan zenean Bilbo galduta gero, ba orduan Agirre lehendakaria ere joaten zen hango mezatara. Oso ospetsu egin zen kapera ura, eta nik dakidala behintzat inorketzion erasorik egin ez kaperari ez euskaldunaien erlijio askatasunari. Hogeita hamazazpiko abenduaren seian azkenik elizatxo bat zabaldu zuten euskaldunek Pi kaleko bosgarren zenbakian. Euskaldunek gerran izan zuten jarreraren simbolo bilakatu zen eliza hori egitea. Antxe katedralen ondoan, en la calle del Pino, de Pin esatotzien, Pin, bai, antxe kapella bat, da nik uste dute euskaldun askoa bete-beterik egote zan beti, kapella. Da, bueno, ba, zan zabaltasun bet, geuke alkarregaz hitz egiteko eta alkarregaz gora berak esateko, da zerbidan o zerberez, da zelan gagozan, ba, izate zan, mesatik kanpora be, ba, familia alkartasun bet lez, izate zana, oso posa izate zan. Baina arlo militarra ere ezin zuen bertan bera utzi Manuel Irujok eta Aragoiko frontean borrokatzeko Euskal Brigada sortzea bultzatu zuen. Frankok Lleidaren kontra jotako erasoak erantzuna behar zuen. Brigadak arazoak zituen buruzagiak aurkitzeko, baina berehala abiatu ziren Aragoirantz. Frankoren armadaren erasoak ez zuen erantzunik izan azkenean, Errepublikako armada deseginda zegoen. Hainbat egunetako borrokaren ondoren, Jaue generalaren esku geratu ziren Lleidako hondarrak. Errepublikako armada buruzagiri gabe zegoen. Franko oldarturik zikoan Pirinoetarantz eta Mediterraneorantz. Brigada mixta Basko Pirenaika zeritzona Laluezan zegoen Huesca babesten. Hildakoak ugari ziren, eta Bartzelonara berri txarrak heltzen ziren. Porrot giroa nabaria zen nonahi. Euskal Brigadak kapitaina galdu zuen, Vicente Egia Sagardu, Ebroaldean muño bat babesten. Egiak eriot zigorra hartu zuen Santoñan eta trukatu ondoren borrokara itzuli zen Eusko Jaurlaritzaren aginduetara. Hogeita hamazortziko urria. Agirreren gobernuak Egia kapitainari hileta elizkizunak egitea erabaki zuen. Paseo de Graziako egoitzan jarri zuten hilkapera. Hileta segizioa Uranga apaiza buruzela Bartzelonako kale nagusietan zehar joan zen. Egundoko entzutea izan zuen ekintza horrek, eta bakoitzak bere erara azaldu zuen. Errepublikak erlijio askatasunaren frogatzat agertuz, eta frankistek dena lehendik prestatuta zegoela adieraziz. Va ser enterrat. Katoliko gisa eman zitzaion lurra, Paseo de Graziatik hileta segizioa eginda. Nik neuk ere ikusi nuen, eta egunkarietan argazkita guztia agertu zen. Zirraragarria izan zen, eta era berean harrigarria ere bai. Ereizkizunak eta debekatuta baitzeuden. Baina euskaldunek hainbesteko begirunea eta eragina lortu zuten ze, Bartzelona erdian, errito katolikoan lurperatzea lortu zuten. Euskaldunek gerran erakutsitako adorearen ohorez. Gerraren ondorioz eskasiak jo zuen Bartzelona. Hogeita hamazortziko urtarrilean aire eraso gogorrak jasan zituen.
erretaguardian lur jota zeuden. Lleida galtzea sartada gogorra izan zen hiriburukoentzat. Garaipen horrekin Mediterraneorako bidea zabalik zeukan Frankok, eta eskuak libre Valentziatik Bartzelonara eramaten ziren hornigaiei bidea mozteko. Euskaldunen artean, janari urriak eta garbitasunik ezak gaixotasunak sortzen zituen. Ia etzegoen medikurik gainera jendea zaintzeko. Egoera hobetzeko asmoz, Eusko Jaurlaritzak osasun zerbitzuak eta laguntza zentruak zabaldu zituen. Euskadi, Gernika eta Otxandiano eritetxeak adibidez. Baina osasun zerbitzuak ez ziren gaixoentzat bakarrik. Umetalde handi bat ere bazegoen laguntza beharrean. Mas Dorka eta Llagostera kolonien gidaritza hartu zuen Eusko Jaurlaritzak. Umeek hezkuntza eta osasun laguntza izango zuten. Heziketa etxeak ziren, gerraren samina eta gurasoen galtzea ahazten laguntzeko. Dirurik ez eta bankuetara jo behar izan zuten, zentru horiek finantziatzeko arazoei aurre egiteko. Erbestera urtetako momentuan, Hazienda Departamentuak diru gitxi eukan kaixan. 7 milioi franko bakarrik, diru gitxi eta gastuak asko. Ezilioa finantziateko erabiliziran iturriak 4 izan ziran. Bata, Ameriketako euskal nukleoak. Bestea, errepublikak egine bazan aportazio ekonomikoak. Eta bestea, Euskal Gobernuak eratu bazan enpresa propioak erbestean. Euskal errefuxiatuen propagandarako hainbat aldizkari argitaratu ziren Bartzelonan. Rekonkista izan zen lehena, ebakuatuen astekari bat. Gero Euskadi agertu zen, EAJ-aren aldizkaria, Kataluniako prentsaren gorespen handien artean. Azkenik, komunistek ere argitaratu zuten eurena, Euskadi Roja. Frankoren indarrek Ebron lortutako garaipenaren ondoren errepublikaren zoria gerotan nabariago zegoen. Frankok hiru aukera zituen gerra amaitzeko. Valentziari, Bartzelonari edo Madrili eraso. Eta Kataluniako hiriburua aukeratu zuen. Hogeita emeretziko urtarrilaren 18an, Errepublikako gobernuak ministro kontseilua batzartu zuen. Lluís Companys ere antzegoen. Juan Negrinek gobernu buruak egoera larria zela zioen, baina ez etxitzekoa, eta Companysi ahaltzuen guztia egiteko eskatu zion erresistentzia indartzeko. Generalitateko presidenteak onartu egin zuen eskaria, eta urtarrilaren 20an borrokarako deia zabaldu zuen. Dei horiek ez zuten inongo zirralarik sortu jendearen artean, lur jota zeuden bertan bera utzita. Egun larriak ziren, 21an, Negrin berriro elkartu zen Kataluniako buruzagiarekin, defentsa militarra ezinezkoa zela azaldu zion. Agirre ere ohartu zen egoeraz, eta zerbitzuak Gironara eramateko agindu zuen. Bartzelonan, defentsa eta presidentzia geratu ziren azken uneraino.
Urtarrilaren 23an egoeraren larria ikusita, ardura politikoa zuten guztiek Paseo de Gracia elkarturik evakuazioari ekiteko agindua hartu zuten. Companys presidenteak eta gobernuak ere alde egin zuten Bartzelonatik Figueresera. Agirre lehendakaria Parisen egona zen azken hilabeteetan, baina itzuli egin zen evakuazioa antolatu eta bere lagunarekin elkartzeko. Bueno, ni gogoratzen naizen da etxean, jakin ginen, aita, Jose Antonio Agirre, Companyseri egin zion promesa bat. Ta promesa hori izan, bera, Katalunia errotzen zanean, bera jungo zala berakin, alkarrekin, Kataluniatik kanpora joateko. Ordu naita, garai hortan Parisen bizi ginen, erbestean, eta etorri zan Parisetik Barcelonara, eta alkarrekin aterezidaten fronteratik. Urtarriaren 26an, Frankoren tropek Barcelona hartu zuten, Jaue generala garai esartu zen irian. Errepublikarren zapalketa ikaragarria etorriko zen ondoren. Jendea uholdeka zihoan mugarantz. Frantziako gobernuak derrigortuta muga ireki zuen urtarrilaren 28an 2000 lagunez militarri bidea emateko. Frantsesek zorrotz aztertzen zuten dokumentazioa eta ilada luzeak sortu ziren. Giro zakarrak berriz etzion mesederik egiten evakuatuen osasunari. Otsailaren 4an frontea zeharo suntxitzeko zorian zegoen. Girona egun horretan txegaldu zen, eta frankistak une batetik bestera sartzeko zeuden Lagullanan, Kataluniako agintariek babesa hartu zuten herrian. Agirrek eta Companysek Masparxesen egin zuten bat, herri ertzeko etxe handi batean. Presidentearekin, bere familia eta Bos Ginpera, Zbert, Tarradellas eta Pi Suñe kontseilariak. Lehendakariarekin, Jauregi eta Irujo diputatuak. Azken honek utzi egin zuen ministro kargua Kataluniari elkartasuna erakusteko. Orain, porrotean, euskaldunek berriro erakutsi nahi zuten katalanekiko elkartasuna. Manuel Azaña eta Juan Negrin Canbarrisen zeuden. Labaioleko masia batean, mugatik 3 kilometrora. Denak elkartzea erabaki zuten hurrengo egunean, otsailaren 5an, goizeko 8etan Labaiolen, Col de Lico bidetik muga zeharkatzeko. Goizean, Companys eta Agirre esandako tokira heltzean, buruzagi errepublikarrik ez zuten han aurkitu, 2 ordu lehenago irten baitziren. Nik nahikoa zentzuzko ikusten dut errepublikako eta gobernuko presidenteek eta Kataluniako eta Euskadiko ordezkariek batera joan nahi ez izatea. Hori nahiko logikoa da euren pentsaerarako. Kontuan izan behar dugu Kataluniako eta Euskadiko kasuak arazo moduan ulertzen zituztela, eraman beharrekotzat. Garatxo hau kendu ezin dudan ezkero, eraman dezadan soinean, baina ez dut gogoko. Kataluniako eta Euskadiko kasua bat eta bera dira, ez zuten nahi aurrez aurre hitz egiterik. Gerraren azken aldean, dena gainbera zetorren unean, aurrean hondamendia baino ikusten etzenean, orduan txerne zitzaien berriz ere gogo bateratzaile hori. Eta lasterra astu zuten jendea hiltzen zegoela, eta erioren menpeko askok Negrinen eta Azañaren alde egiteko ere jo zutela borrokara. Eta euron artean Katalan eta Euskaldun asko zegoela. Egoera larri horretan, bene-benetan direna erakusten dute, buruz eta bihotzez Espainiar zentralistak. Eta ulertzen ez dutena arazo bat dutela, alabearrez errespetatzekoa. Ez daukate berdintasunezko ikuspegirik, ez dute herrien burujabetza zentzurik. Kataluniako presidenteak eta lehendakariak aurrez egindako planari jarraitu zioten. Kontseilari, familiarteko eta zaintza pertsonalekoekin zihoazen.
Mosos de Eskuadra, miliziano eta gudari talde bat ere eurekin zijuan, frontetik etorriak ziren, erabateko porrota ikusita. Automobilez irten ziren Labaioletik, Col de Lira doan errepidetik. Bidean Negrin aurkitu zuten. Azaina mugaz beste aldean utzi eta bueltan zetorren kotxean defentsa prestatzeko asmoz. Kumpaens eta Agirre laguntzeko gertua saldu ziren, baina berak ezetz. Arazo bat gutxiago, esan omen zuen, euskaldunak eta katalanak alde egiten ikustean. Autoila da gora eta gora zihoan bide estu-estutik. Handik zehar hainbat jende ikusi zuten erbestera bidean oinez. Errepidea amaitzean bertan bera utzi behar izan zituzten autoak. Oinez jarraitu zuten. Kumpaens eta Agirre elkarrekin zihoazen. Azkenik, muga zeharkatu eta Lesilsera joan ziren, Ipar Kataluniako lehen herrira. Kataluniako presidenteak, kezka pertsonalak eta generalitatearen diru arazoak azaldu zizkion Agirreri. Lehendakariak, euskaldunen azpiegitura eskaini zion. Lehen erbestealdiko agiriak euskaldunek gorde zituzten gero. Del Strabucaires ostatuan, Kumpaensek bihotza zabaldu zion lagunari. Bai, nire anaiak esan duen moduan, guretzako eta gure aitaren ahoatik entzunda daukagun moduan konpanizan eroe bat, Kataluniako eroe bat. Bere kezka zan, muga pasatu zuten jende guzti hori eta baina ez hori bakarrik, bere kezka personal batzuk bazaudeten baita ere eta agian nagusiena bere semearena. Bere semea gaixorik zegoen eta konpaniz bera ez zaukan dirurik. Orduan nire aitak erabakizun arazo hau planteatzea Eusko Jaurlaritzan Parisen erbestean garai hortan eta Eusko Jaurlaritzak erabakizun laguntza bat eskaintzea konpainiz familiari. Frantziako agintariek behin betirako konpondu nahi zuten euren lurraldean zehar zebiltzan errefuxiatuen arazoa. Argelès-sur-Mer-eko hondartza kontzentrazio esparru egin zuten. Han, euskaldunek Gernika berri eraiki zuten, beste erbesteratuengandik aparte zegoen kontzentrazio eremua. Haizea eta hotza zituzten orain etxain nagusi. Euskaldunek Frantzian azpiegitura handiagoa izanik, Kataluniako erbesteratuen ardura hartu zuten. Zaharrak berri, elkartasunak bizirik dirau. Orain dela 60 urte, Kompainz presidenteak eta Agirre lehendakariak muga zeharkatu zuten. Horrela, sakondu ziren Euskadi eta Kataluniaren hartuemonak eta adiskidetza. Gaur, urte muga honetan, erronka da gure adiskidetza, gure hartuemonak finkatzea. Azken batean, gaurko gizarteak elkarrizketa eta batez ere akordioaren bidez eraikitzen dira. Mire, durant la guerra, Catalunya-Euskadi... Gerra sasoian, Kataluniak eta Euskadik betekizun bateratxu bat zeukaten. Demokrazia babestea. Baina beste helburu batzuk ere bazituzten bitzuok. Egoera hartan, herriaren nortasuna zaindu, sendotu eta indartzea. Herriaren izatea jagotea izan zen borrokan elkartu zituen beste aldea. Bestalde, orduan, hainbat euskaldun errefuxiatu ziren Katalunian. Eta gerra egoeran izateko, nahikoa ondo hartu zirela esango nukenik.
begirune handiz eta bihotzabaltasunez. Agirre lehendakaria eta haren gobernukideak abegionez eta itzal handiz onartu izan ziren hemen. Ez da harritzekoa beraz, Galmendirik Santarreneko unean, lehendakari biek bat egitea. Demokraziaren ezaugarri izateaz gain, Kataluniako eta Euskadiko herri izatearen babesle ere baziren da. Une lasgarri hartan, muga batera igarotzeak esan nahi handia zeukan orduan, eta gaur egun ere badauka. Luis Companys eta Jose Antonio Agirre betirako aldendu ziren. Gerrak elkartu zituen eta gerrak banandu. Frantzia nazien esku erortzeko zorian zegoen eta bide ezberdinak hartu behar izan zituzten. Agirrek alde egin zuen Frantziatik. Companys seme gaixoa zaindu nahi eta preso hartu zuten. Kaleak, errepideak, bizitza, askatasuna. Baina autoa ziztu bizian doa kaiolarantz. Onar dezadan ba nire patua. Gertunako. Aurrera. Luis Companys, 1940ko urriaren 15ean fusilatu zuten, egun sentian, Montjuïkeko gaztelan. Hortozik hiltzea eskatu zuen. Kataluniako lurraren epeltasuna azken aldiz sentitzeko. Oihu bat izan zen haren azken agurra. Par Catalunya. Batzuetan, beharrezkoa da, derrigorrezkoa, gizona herriagatik hiltzea. Baina ez da bidezkoa, herri osoa hiltzea gizon bakar batengatik.